Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Bueno, hemen daukagu guraso lagun talde bat. Hauek 3:30 biltzen dira, lagun baten txokoan, muskizen. Bueno, haiek Agurtxan eta Ainara dira. Beste 2 lagun falta dira, baina gaur etorri zirenez, haiek hitz egingo dute, honen inguruan. Bueno, Agurtxan, noiz hasi zineten berba taldetan? Bueno, ni hasi nintzen iaz, Muskizko ostiraleko amabietako taldean hasi nintzen. Euskaltegiko lagun batzuk biltzen ginen hortze tabernan, eta euskeraz hitz egiteko. Eta nola ezagutu zen dute, berba lagun? Euskaltegian bertan. Etorri ziren berba taldean zeuden bi mutil, txarla bat edo Euskaltegikoei berba taldei buruz hitz egitera. Hitz egitera. Oso ondo. Eta zu Ainara? Noiz hasi zinen berba taldeetan? Iaz, hasi nintzen. Arratsaldetan, 3:30 ostegunetan. Eta hori hasi nintzen, Euskaltegian esan zidatelako. Berba taldea zeudela eta animatu nintzen. Ondo, oso ondo. Eta iaz hori berba talde batean zeundeten, baina aurten guraso lagun taldeak atera dira eta guraso lagun talde batean zaudete. Ezberdintasunik somatu alduzue, bi taldeen artean? Nire kasuan bai, baina bakarrik hori hitz egin dugunari buruz. Aurten denak amak harenez, batez ere seme alabei buruz, hitz egiten dugu, eta hori gauze buruz, eta iaz aldiz jende gehiena oso gaztea zen orduan hori. Aldean nabaritzen zen. Claro, gaien inguruan. Gaiak desberdinak, oso desberdinak ziren, baina gustora ere, Eta zu Ainara? Nire kasuan ez. Beti umei buruz hitz egiten gaude, eta gainera berba taldean jantokietan lan egiten dugunez, beti umei buruz hitz egiten. Baina zu beste berba talde batean zaude ere bai, ez? Bai, horregatik. Eta horretan ere bai? Bai. Oso ondo. Eta zer moduz, aurten? Ni oso gustora nago, oso ondo. Gainera, jende berria ezagutu dut, ikastolako ama desberdinak, eta nire aldetik oso gustora, gure koordinatzaile berriarekin. Ere. Eta zu Ainara? Ondo, gustura? Bai. Orduan datorren urtean berriro. Hombre. Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Aur gazeta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz kantatu nahi dugu. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Elkartasuna da, etorkizunaren ACBC. Gure indarrak batuz eta irri egiten ikasiz. Irri egin dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako.
nahi toko. Irrien dezagun, etor zaitez gurekin, bildu gure festara. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako. Irrien lagunak gara bai, irrien lagunak garako.